Kaixo, txoriene, eguerdion, Zigor Iturrieta, Patrizia Biteli, txorieneko, gabonetako, zuaitza. Bai, erdi inozenta. Nik uste dut inozenta modon sartu digutela, baina, bueno, hor daukago. Hor daukago. Modernoa. Ez da argixak ez da funtzionatzen, hola da, efektua, Ez da guri holan, guk ez daukagula argindarrik edo. Bueno, eta astelen gozoa, gaurkoa, gainera gabonetako holan astelena, berez ekarri dotzu dugu, bueno, bi gozo, nire kasuan gainera, nire gozoa da 3 zatitan banatuta, eta gainera bakoitza holan alain banatuta, eta ekarri ditut gabonetako gozoak, desberdinak. Vale, eta izango dira? Izango dira, alde batetik gabonetako bizkotxo bat, gero izango da txokolatezko turroiakin horako ganax bat, eta mandarina marmelada bat. Eta gero 3 batuta, jungo dira batien? Hori da, plater baten jarritxa. Bikain. Eta zuk? Nik piperropillak ingo ditut. Piperropillak, piperrekin zerekusirik ez daukatenak, baina, bueno, bada errezeta tradizional bat, naparra eta egin erreza eta goxo-goxoa. Oso ondo. Hasiko algea. Arrautzak azukriakin, laranja lore urakin eta laranja birrindurakin nahasiko ditugu. Jogurta gehitxu eta nahasi. Irina 2 zatitan gehitxu eta nahasiko altzagarrixakin batera. Azkenik gurina botako zau eta nahasi. Eta gero izango da molde baten jartzea, gainetik azukre perla ipintzea eta 45 minutuan erretzea 180 graduan. Bitxartean mandarinak ondo zuritxu, garbitxu eta kasola baten jarriko azukriaken eta limoi apurtxo batekin eta kozinauko zu motelian bebai. Gero esne gaina turroiakin urtuta osten utziko eta bizkotxua turroi kremakin eta marmeladakin zerbitzatuko bukatzeko. Gozo. Hori da, gozo. Hementxe alde batetik bizkotxua itxeko biot gurina urtuta, beraz, kasolatxo potxolo hau erabiliko. Ezkin inoiz ez daukat aukerarik hau erabiltzeko. Zeratik ez dut, oletxari zei ez dut ezun eskatu olakoa. Aukera zen hau, Katza bakarrik karri susten da. Bai, zera. Baina behintzat txutxe dendakoa, Ja, nire pitu, hori, beti da nik ezautut, eta azukre hori, katze faltsu hori, inusenta bat iritzen zait, ez gustatu inoiz. Zera, gaur inusentien eguna dalako? Ez, larun batien izan zan, baina nahi dut esan, ez zaite, albistetan da, nik beti konturatzen naiz eta ina sartu iten diote, nik inusenten egunat ez dut jarraitzen, eta egia esan, hor albisteak eta irratia entzuteko aukera daukat, eta da urteko egun bakarra non, albistegiak, gero prentzak, gero edabideak baliatzen duten gezurrak sartzeko. Eta batzuk oso onak dira, nik hor onartzen du batzuetan sartu izan didatela, eta ero gaina joan lagune gana da, enteratu ala izauta. Baina, gero esaten dago, segunda gaur da, ostra da, sartu diate berriro ere. Nik beti, gaina ni konturatzen az, ze beti esnatzen zadenean sortziretan edo gozaltzen zauzela kafia hartu eta igual WhatsAppeko taldera sartzen zela kuadriakora, da badau norbait, stripu bat aukidez, ez dakize, pasau jat ez dakize, eta ez dute oso, eske ja, eta hola, nazten zaren ez, goizetik goiz nila hartzen azen ez 28 dala, ba. Ja, gure etxean ez dago, ez dakit, eta bada, etxe batzuetan da hori, lagun bat esaten, gure aitak, jusek, kabruia zan, hartuta, azukrearen ontzia ustu iten zuen, gatzez bete eta gozaltzera joten ginen goizian, kafesniari gu bota, nazu da, eta sartu inusente da. Eske hori ez da inusenta bat, hori da, ontsa ordutegi infatian gautzen ezin da esan, baina hori da... Bai, desastre. Berez, honek kristautasunek ikusia dauka, egun hori da, Herodesek, Jesus hil nahian, hor Jerusalengo 2 urteko haur guztiak hiltzea agindu zuen, santu inusenteak, baina ez inusente. Zegero azkenean, txantxan kontua eta ez da mundu guztian egiten dan zerbait. Hor, herrialde latinoamerikanoek eta Espainian da egiten duten zerbait da, bakoitza bere ohiturak eta dauzkate, baina hor iparraldean apirilak batean egiten da. Apirileko arrain izan bezala eta egun hori erabiltzen da txantxak eta balakoak sartzeko, baina badaude batzuk oso klasikoak, eta niri prentsakoa bintzat, polita izaten hor kirolarekin, aletik lehen atzerritarra fitxatu du, eta batek baino gehiago azarrero juten da, eta holakoak sartzen dituzte, pila bat ez da. Hauak gertatzen dira. Takin norrekarri dutela, 20 milioi euro kobratuko ditu harri jasotzaile batek ez da izarritar.
Eta nik olakoak askotan jan egin izan ditut, eta gero WhatsAppean da zuk esan duzuena. Txorienetko gaurko errezeta, txoixo pamplona da txokolate ogitartekoa. Hori serio izan zen. Hori serio izan zen. Hori esan izan da, da? Ironiarekin hitz egiten ari zinen, parkatu. Enez una rapatzen. Bueno, ontsa zer iso inbiotzut. Eta bakarrik bizkotxoa opurtxo bat asaltzeko nik hemen inditut panela azukria eta arrautzak. Ze panela azukriak badauka holan ikutu bat purtxo bat, ez dakit... Lurgo zapore, baina alde honetik, esan da, kanela... Hori da, eta gabonetan badi horre zaporeak, eta asko izaten da, laranja urana, hemen txebotako zatara, ezkenean errege opilak, eta holan laranja ura asko erabiltzen da. Normalian, supermerkatutan eta dendetan aukitze duzue, bestela farmaziatan, eskuragarri izaten duzue, eta laranjak bebai emongotza horra zaporia, ez? Azkenean, nik uste dut, holan gozo gintzen, laranja dauken zapore, niri gabonetara, ez dakit, holan gogoratzea, ez da, gabonak, laranja, apurtxoak kanela, intxaur muskatua, holako bizkotxo eta espeziatuak, eta honek aukiko dago gainera, bi laranjan birrindura, beraz, egongo da potente, eta gero laranja lore ura, indar handia daukala, eta azkenean lortzen dela, laranja zuaitzeko, loreen petaloak hartzen ditute, infusio bat egiten dute, infusio hori gero destilatu egiten da, eta destilazio hortatik ateratzen den ura, hori da laranja lore ura, berez, erderazko flor de azahar esaten dana, hau, arabiarren azahar izenetik eta hau lore zuria esan nahi du, eta ez da inoiz ikusi dituzuen laranjondoak lorean, holako lore txiki txuri baduka, usa izugarria ematen du ni, sekula iazko aste santuan, ez aurtenko aste santuan, izan ginen Valentziatik, eta Valentzian laranja baratzak eta dana lorean zeudela, izugarria zen, antze usai zegoen, eta danak hori, oroitzapenak hori zu esan, gabonak ez, errege opila etortzen ziren, horako lurrunen usaiak, bizkotxoak, usaitakit, azkenean erabili alduzu, almibar bat ontzeko, te bati botatzeko, laranja lore ura, eta danei ematen dio, usain eta zapore zoragarri hori daukana, ez? Eta zuk zigor, bakitzu, adiez, Sevillan zagatxe dauzen hainbeste laranjo ondo? Amintadoren moduan naniteko. Amintadoren moduan naniteko bai, baina hori da, edo behintzat, kolako fritur bat egin gauen da, hori kontazuzkun bertako gidak, eta esan zuzkun, aintzina zauen erreginak, enbidixia zaukola, Granadako erreginana, ez? Ze Granada beti txuri-txuri zauen elurragatik. Eta orduan, senarrak esan sotzala, betxu, nik elurra ezin dut ekarri, baina bintzat laranjo ondo pila bat jarriko ditut, eta golan, loretan dauzenean, irisa egongo da txuri-txuri, txuri lurra eta elurtuta bezala. Ez dakit hori kondaira dan, benetasko historia dan, baina, bada holako, ez dakit, zein. Argi dagoena, Iberiar penintzulara arabiarrek sartu zutela, beraien gozogintzan eta Marruekosera jute mazaete eta osoikoa dan produktua da, eta bertan asko erabiltzen dute, gozogintzan batez ere. Eta etorri bazan, gelditzeko izan zen, ze orain, esan dakoa guk, baina sasoi hauetan, ezin dugu imaginatu, errege opili gabe gabon batzuk, ez? Gure txian erregeak, beti izan dizuet, erregeak ez dira ospatzen, gure txian, baina errege opila gure txian beti onda. Gozaltzeko, beti. Bebai, aitortu dutzuet beste urte batzutan bebai, baina, nik Patrizia Bittelin, eta Italia aldera itxen dut. Beraz, niri errege opila salia, enaz, eta niri gustatzen bat Panetonea. Panetonea bai, ala bai, urtero, nire txian, hori bada. Panetonea erra da, bai. Lana, hori bai, Panetonea bitxo, nik errege opilak, jente nazan, errege opilak lana dauka, nik errege opila txian indut, eta, baduka bere lana, hartzidura edo eta, baina Panetonea, aldrebesa, nik behin indut etxian. Aldrebesa, literalki aldrebesa. Baina aldrebesa, gainera buelta inda hori jarri behar duzula. Baina, eiteko, ostra, neketsua, lan asko ematen duen, erzeta bada. Eta izan nintzen, ni Panetonea txoriene ekartzeko, ezin da. Txorienek igual lau. Erosi. Itxen badugu... Saldu iten dutena, Panetonea saldu iten dutena. Da oso hona gainera. Ez, olako, ez dakit, berezi bat itxen dugu txorienen lau eguneko edo lan. 24 ordukoa zuzenian, igual,
Eingo, baina bezala banetenak, bai, baduka lana. Eta nik ikuste ditut, Instagramen eta gozogileak dedikatzen dela hortara, eta hori ikuste ditut eskegitza buruz bera, pintzekin, daukien landanakin, eta azkenean hori. Baina maspasak, ez, banetonean txokolatezko. Hasi gara. Laraina eta txokolatezko bakarrik, ez? Laraina eta txokolatekoa. Oso da. Baina maspasik egin gozoa. Bueno, aukeran. Trebitu. Txokolatean, aixo. Biharko una, urteko azkenengo una izaten da, egun bat, ez? Urrengo urteari begira, tabako utziko dut, kirolaiten hasiko naiz, argatzen, maspasak jango ditut. Ni hasi nazkaten, Maspasak? Aitortu. Abitxu, erronkak, Baina txokolatia da maspasen artean, aukeran, nik nahi xadot. Bueno, laraina lore ura, bakizue frasko, normalen iunean etortzen dala, ze argiak ez dio ondo egiten, eta destilatu bat izan da, asko irauten du, irauten du pila bat, orduan, gaina gutxi erabiltzen dugunez, luzerako. Hala ere, gomendatzen dute, oskailuan gordetzea hobe dela, Gordetzen baduzue, aukeran hobeto oskailuan. Eta, luze izango zuela, eta bakarrik ez erabili errege opila iteko, ero gaur egingo duen bizkotxo egiteko. Esan dakoa, botaldiezue, marmelada bati, moskortzeko gauzak, zuen infusio gustokoena ere tanta batzu botata, ikutu berezi bat emango diote. Eta erosi duzuenez, erabilizazue, ze bestela, nik, egia esan etxean hor daukat, eta errege opilerako erabiltzen du bakarrik. Atzo itxunatzen zigorri atzaldian. Hau ikusu laraina lore ura, ze txorienen nik uste badauela, baina, erabiltzen dugunez bakarrik urtean behin, esaten, hain ziur. Eta zigorrek ekarri ez da etxetik. Hemen txegurina urtuta, baina eske, zuk urtean ziar, esan txorienetarrei, erabiltzen duzu laraina lore ura? Nik ez, nik... Geixo gabonetan, baina nahi esan, ze egin esan urtean zehar nik bizkotxoak eta egiten ditudanean, egiten ditut kafesneakin hartzeko. Ez ditut moskortzen. Orduan ja, albibarrana alde batera. Gero, infusioak gure etxean ez dira hartzen. Orduan infusioan ere, beste alde batera. Hemen gomendatu dizudan gauza guztietako erabili aldana, nik ez ditut egiten urtean zehar. Orduan, marmeladan bat ere inoiz egin izan dut, eta egiten duanean normala udan masustana. Eta masustana ere, ez diote guztien botatzea. Orduan, gero ingo duzu mandarina marmelada horri, nien botako nioke pixat. Txak, lako txorta da bat. Baina bestela, orduan, errego pilerako. Aurten ez da egitingo duan, Iaz egin nuen, daukat beste errezeta berria. Beti aurkitzen dut errezeta berriren bat. Eta probatzea gustatzen zen, baina, egia esan. Errege opilana? Nik bakitzu zein nagoen joan zen urtean. Osea, naukan denborarik, bakitzu enazela oso fansa. Eta inauen ez da errege opila. Osea, pantxineta bat, ezkenean, holako donut zaundi formakin. Eta hori gozogie kremakin beten nagoen, eta hori jantzan ere txian. Pantxineta bat, baina errege opilaan forman. Eta nola deitu zenian? Errege opila azkarra. Ze ostorea erosi txakarren nagoen. Eta hori jantzan nire txian, eta... Hori zizei dago errege opila. Bakit, baina... Ostorea da bizen du, patri. Ono, bala. Eraman kartzelara. Ez, baina... Bueno, ez, injusentada izan. Esan injusentada... Ez, errege egunetan izan zen. Beio, nik hemen komentatu dugu izan dut. Nik ikusinan injusentada punkiena, Durangoko zineman egin zan. Durangoko zinema zaharra lehen zaukan Goian anfiteatrua. Eta Goian batzuk hartu, eta behian zegoena pelikula ikusten, derrebende holako zerbait txuria, holan likatzua gainean erortzen. Pla, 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 pla. Eta behitu eta babarrunak holan zapulta. Eta behiratu zuen gola, eta bat holan... Babarrun pote bat hartu zuten hauek egositakoak, txuriek, pixa zapaldu zuten, eta bekoari bota zizkioten. Hori, naiz eta lagun batek egin, akatu nik usteot, zerbait, ematen maizkizu bi letxe, ez da pasatzen ezer. Berak ere onartuko du. Claro, berak beha jakingo da, merezi dut. Eta gu ez ginen izan, hori ikusi genduen, eta... Benetan, hori ez da izango, historia danako lan azten dira. Bai, lagun batek, lagun bati pasakatu. Entzun, eta norbera izan. Hori da. Bueno, gaur egun, hori, baina eske garai hartan ez zegoen, gaur egun ingo zan hori, eta 5 kamarak grabatzen ondo ziren. Osea, hori nire hiloa esate dio. Hiloak eta ite ditue, kristo, trastadak eta iten dituzte, eta gero, zaba ditut ez da izan da. Baina, unaiz, ez zabizie.
zuek ezen dituen trastadak egiten. Bai, baina ez genituen grabatzen, la ostra. Zigor. Mosolo. Kamarik ez zauelako. Zegontxe, esatena jendiak, eske gaur egungo nerabiak, eske tontua, gaur egungo nerabiak ez dakize. Gu ginen berdinak, baina gauzia da, baina ez zorionez, eta ez da geratzen hor. Hori, ez zauen proba grafikorik eta ez haukogun zare sozialik, bestela berdinak, zazkenean, Bueno, hola labia eunda larogei, hementxe gurina eta irina, eta bueno, hemen, listo, dago gure bizkotxuan orea enja, baina ondiokan osagai bat falta da, ez dakit gidoian aukiko zen horrei buruz olan informaziorik edo. Azukrea, perla azukrea. Hori, hau gofriak eta, bitxu, aurrekoan egin dituen gofriak eta bitxok erabiltzen da, diolako azukreko eskorrak azkenean, baina, bueno, satitan, ez da geixau, eta hau gozogintzako lan den da berezizietan eta saltzen da, eta hau jarriko zau goitxik, bapur bat, gauza estetikoa bakarrik, Hau, horan leike bizkotxoa eta listo. Azukre normala botatzen bai oso berdin da, Bai, baina da, bueno, estetikoki, gero ikusiko zuela betik kanpo, nire ustez, takit, politxa geratzen da. Bai, noski. Oso ondo. Bueno, mandarinak. Bai. Izan ero ez izan. Hori da gakoa. Hori mandarina batekin ez zuen esan, Nik uste ez, holako esurdura batek. Bueno, berdin da, ni mandarinen inguruan itzein nahi dut. Zoragarria, mandarinak gainera, bueno, nire fruten topean, bostean, mandarina badaude, zuritzen errazak, gozoa dira, sasoian oin hartu eskero gauza ederra dira gaina mandarinak, eta gaina, hori, beraien, bilduta, ez dakizu askotan eskolan ikuste ditu gurasoak eta ikuste gauza fruta bilduta eta eramaten honek berak ekartzen du, bere ontzia. Hori da, bere taperra. Bere taperra, banana bezala, eta kentzen erreza da, laranjana kosta egin da pixka gehiago. Segur, simaz, erakusteko, hola azukria gainetik, listo, jarraitzu mandarinekin. Bueno, eta historia bitxia daukate, hauek mandarinak, bueno, esaten da hauek 16. mendean Portugaldarrak Txinara joan zienean, hango agintariekin negoziatu behar zutela, eta haiek ziren larainak juten zinen. Eta ditze ziren mandarinak. Mandarin. Orduan, tastatu zutenean fruta hau, eta mandarin agintari hauen kolore berdineko azala ikusi zutenean, mandarina deitu zieten. Hori, izen hori honek harrik zuten. Egun ematen teatu berga, Txina nola deitzen dira. Baina kontua da, etorri ziela, badago hemen Hego Euskal Herrian, urtean 4 kilo mandarina jaten ditu bakoitzak, hau da norbaitek ez du jaten mandarinaik, zenik 8 kilo jaten ditut. Hori media bada, beti izaten da. Horretik, bataz beste, hor 4 kilo, eta asko irudituko zaizu, batzuei asko irudituko zaizu, ze jendeak, agian ez du horren bezala, guretxea mandarina ez du jaten, eta ez da izan. Eta bai dala gainera, sasoiko produktu bat. Hori bai, hori laraina zukuak eta bezala ez, larainak eta zitrikoak, hori ontxe, neguan janbidea. Duela 10 urte 5 kilo jaten dituen. Jaitsi inda. Bai? Bai, uste da gaur egun eskura fruta gehiago dauzkaula. Lehen egia da mandarinak beti ezagutu izan ditugu, ez? Nik behintzat gazte txikitatik mandarina beti ezagutu izan ditut, baina gaur egun zenbat fruta dauzkagu eskura. Orduan, mangoa dauzkagu, ananak urte dauzkagu, orduan, hainbeste dauzkagun eskura, gutxiago horretik uste dela, Hau, erakotzin betzut. Bai? Lengunean ikusi nahen ez dut etxien proba, baina lengunean ikusi nahen olako eskulan bat, mandarinak espadi jaten, nire etxean janitzen, baina batean bat eta espadozu jaten ze, honek bai hauke usain pila bat, jendeak itzen zitxula da, erditxeik moztu, orduan, erdi bat mozten zabien guztiz, bestietat, atalak guztiz kendu, zabien holan. Eta gero, alde batetik usten zabien, hau, eta itzen zaben, oliba olioz bete eta olako kandela bat, mandarinak. Olako kandela natural bat. Eta horrek aguantatzen du? Ia, ateratzen jaten, bestela... Zutan aguantatzen du horrek? Zua usten di? Enauen proba. Egiten du metxa moduan, da ero olio azpian,
Baina oliba olioarekin hartuko zuen, ez dakit. Ai, al revés. Bueno, lehen gare batean bale olioara baitzen zen, baina ez dakit oliba olioarekin, Zein intxerakutzeko. Bai. Ze besti erabili dut? Bai, urtu dut, atzeko erdiko zurtoina atara, Hori da. bardala, bueno, gu gure etxean linternak Baina zurtoina hemendik ateratzen da. Gure etxean linternak ere biltzen ditu. Habitu. Argirik ez dagoenean, jendeak hori oitxure ez dauka, baina guk gure etxean, daukagu beti bada espada. Txarto ino bebe. Hala. Baina hartu duzu ideia nola zan, ez? Nik etxean beti bombona badoka bada espada. Bai. Zuan, holan kampingaseko txiki bat. Linternak eta beti eskura leku baten. Eta gaur egun jenteak oitxura hori galdu du, lehen, gure etxean argia jutearena txikitan nahiko desente zautu dut, eta, bueno, linternak ez, gure etxean amak beti zeuzkan holan kandelak, leku ezberdinetan, eta zua argia juten zanean, kandelakin ibiltzen ginen, gaur egun linterna, eta beti ere, espada, lehen zua egoten zan, ez zegoen arazorik kozinatzeko argia juten zanean, kozinatzeko ez zegoen arazorik, zua bageneukan. Baina ez geneukana gaur egun, elektrizidadia juten bagara, jendia geratzen da, ez mikroen laberik, ez laberik, ez indukziorik. Petunik, bakitzu zepetzaren lehen gogunean. Ze bakarrik salan dauzkat. Baina daukat, hone persianak, botoiak inda igoten dira. Orduan, pentsau, persiana bari geratuko nintzen? Baina egia da, baitu, zenbat gauza guk hemen txorieneko kortinak jeisteko, telebista mandua bezalako olako katxarro gailua daukagu, eta arekin gora, bera. Karo, pila gabe geratzen garenean. Ikusiko zuen, noiz baitz txorien emititzen baga. Eta egoten bagare, ez dakit horre neguan, arrafo da lan... Gora egotan nien normalean. Goian altzatza eukite ditugu, baina batzutan eguzki hemen aldamenetik sartzen zaigu, eta orduan jeitxin behar izaten ditugu. Ikusten mozu egon ematea zigorren begi holan, ardi txitxau patrin holan eguzkia joten digula, da pilarik gatu garela. Hementxe, marmelada. Xinmaz, lau mandarina, izaten diela 500 gramo, gutxi gora bera, kilo erdi, 200 gramo azukre, limoi erdin zukua, eta hau utziko, 40 minutuan, 45 minutuan, hor utziko zut aldamenean. 40 minutuan utziko, zu... Konpotatzen hor, konpotatzen, marmelada. Hementxe denborakin. Patri, esan. zein da hizkuntza nagusia Txinan? Mandarina. Eta zein da gehien erosten da turroia? Zein da gehien kontsumitzen da turroia? Ez dakit zure txian bintzat txokolatezkoa, ez da? Nerian bai. Eta zeatik jarri zu sobran. Esan duzu gaur, sobera geratzen diren, ze hain horrela jarri zizigun. Errezeta hori dut, txian sobera geratzen diren turroiei eta irtera, temateko. Emar diazu, errezeta bat txuriakin, gogorrakin, bigunarekin, hoiek gehiago sobratzen dira. Umeak dauden etxeetan, hau sobera normalean ez da gelditzen. Nire etxean dana geratzen da soberan, ze nire amama joanik dauka oitxura. Erosteko, 14 pertsona izaten bagara, berak 28 azpizun erosiko itxu. Sobra, beti Patri. Bada espada. Nire kuadriako behi afaria dauzkagunean da beti dana taperrekin etxera, eta esaten dut. Zigor, hostia, beti gehiagi ekartzen duzu. Ez, bada espada. Hori da. Gozekin ez geratzeko inor. Eske horrek, ze esaten dau, sukaldari batenak, jendeak gozez geratzen bada. Desastre. Zuretzako fama txarra izango zuen. Desastre, oso desastre. Eta amama batentzako? Gero, beste amamak esango zauen. Eta ze, amama joanin etxera, amama terek, esango zen, amama joanik ze jarri hotzu. Eta baina goze geratu naz, hori ezin da. Eta beste gure txian hori zagertatuko. Orduan, karo, hori kontrola inbida. Hau. Esne gaina. Txokolatu turroia. Eta gultzen. A ber, satitxo bat aldugu jan, Ez dakizelan egongo da, eske. Dana proba inbida. Nik esan pasako nahi. Hor, ondo. Mandarine artean bakizu horre ezberdinak, Clementinak. Clementina nizena bakizu nondik datorre? Neska batan izendatik. Asko guztetan jakolako. Clemente Rodier apaisa gandiko. Pentsa aldetik ego, izango zala. Hau, Argeliako umerzuztegi batean lan iten zuen, han zegoen
apaiz moduan, eta bere pasioa botanika eta izan zen, eta bera zen, nasketa laranja ondoa eta mandarina batera nastu zituena, eta ero lortu zuen, mandarina berezi hori ezurrik ez daukana, finaua, gozoa, eta pentsatzen hauen zala, behitxu, ni pentsatzen benetan, Clementila zara, mandarina mota bat edo... Nasketa batetik lortu zen, hartu eta nastu zituen, gero hasi horiek, hortik atera fruta horien hasi horiek, lantatu zituen, da hortik berak lortu zen. Ez zitrikoak bai pila dauz, guk ezagutza ditugu egisa da, limoiak, laranjak, akaso, lima, baina hori, pomeloak, dauzolako kumkuat laranjak, hone txiki-txikitsua dienak. Daude, satxuma dira Japoniako mandarina batzuk bereziak, eta, hainbat eta hainbat. Pila dauz, bai. Azkenean jente azten da nasketak egiten, ez da egiten. Hartu eta benga, nastuko dut hau eta berze ateatzen da, edo. Eta hori harakinak esaten da, guk tamales gure lanean ezin dugu inolakorik hartu eta zuaiz bat mandarina gila ematen duela, ez da ikutzen dute hau. Edo txala eta txerrixa eta oiazkoak bai, txalak agian, bi masaiekin barik, lau masailekoak nahiko likituzkete. Ero, ipurdia nola masail batzuk ateatzen zaizkionek. Txakurrekin urtietan eta hain eta azkenean 8 batetik datorren animali bat, gero txihuahua bat urtzen, eta ginola. Hori izan zen, akatz bat izan zuten horre, nasketa bat, arratoi bat tartean sartu zen, horre egiten egili zienen, eta hortik atea zen. Batean batek aukitzen bada, zoragarritxak, horrek bai aukela. Beitu, zitrikoak aipatu duzuna, bakizu laranja lore ura eta zagon gara hitz egiten lehen? Bai. Ataltzen dute, baita egiten dute laranja lore ure, beste zitriko batzuetatik ere, erosten da baita, limoiarekin eta egiten da. Izena da, txarto ipinxa dago, ez? Txarto ipinxa da, orduan ez da laranja ura izango? Pomelo lore ura. Bai, baina... Zitriko lore ura, ez? Izango zan igual. Izenak ez da inola dien, baina bai ateratzen dira beste atzu baita. Baitu. Hementxe, hau, urtu ingo, eta... Gero, hola, ondo sartitu. Txokolate arroz pinporta dauzka. Bai, ze goxua, Bueno, kurruskari geratuko aldi horrek gero lan. Zigor, konfiantza. Bai, beti. Hementxe, labekua, hor daukau, 45 minutu. Honi bebai, galeatzen jako, purtxo bat, denboratxo bat, konpotatzeko. Honei, osteko, eta bueltan etorriko gara, dana prez izan da. Unkitutan hau, Zeba? Txokolatez Ukituta zikinduta. Zikinduta. Txokolatia eske proa min hauen, jakiteko zelan zauen. Eta egisa da, hau geixau osten badugu, gorputz geixau batzuko dauela, egun momentuz saltza moduan erabiliko, baina bestela, holan, krematxu hau agaratuko da, eta aldozue, bolatxo baten moduan jarri. Eguk saltza moduan jarriko, bizkotxua inja, eta behitu, holan geratzen da, lehen esan dutzueten, azukre perla. Berez, geixau da kontu estetikoa. Politxo geratzen da. Talan ikutu berezi bat. Eskarela, badaude errezeta batzuetan, nahi du esan. Zuk, ez dakit, errege opila laranja lore urgabe egin alda, bai. Baina, ez da berdina. Baina errezeta, hor nahi eta nahi ez behar dugu, esan nuke, ez? Baina errezeta hontan ez. Nahi du esan, beste azukrea gainetik botatzen badigu, ero panela azukrea ere zoragarri geratzen zaio. Orduan, ez dakit, errezeta batzuetan nahi eskoa diren osagai batzuk daude, guacamole batean aguakatea bezala, zestu aurkit, ez? Esan dezagu, bai ez. Esan behar nuen, pesto batean albaka bezala, baina gara, hemen indugu perresillakin. Pestoa, ero pinazia bezala, eta indi ditugu beste frutu lehor pila terabili ditugu. Orduan, guacamoleana ondo, ez? Pipero pila bezala, piper barek. Bai, eske, piperro pilak ez dara ma piperrik. Broma zan. Ez dara ma, gero, orduan, hemen, esan dago, azukrea, ez aitezte erotu, bilatzen azukrea. Hementxe, jarriko ditugu. Hau gero, aukeria badau, birrintzeko edo, baina holan jarriko txau. Da, purtsoa, larainara, eta gero hau, ingot, biurrikeri bat, niri geixa gustatzen jatena. Tengo holan, horako karratutxo bat, minimalista, eta hau jarriko sapore aukitzeko, eta gero gainetik, txokolatia. Txokolatia alda jarri gainetik o azpitzik, ez?
Bai, eta nire frutarrazioa hor ez da, hemen bai. Ez que hau zuretako da. Ah, bale, ondo, tamainatik eta gustatzen zait. Bai, ez da. Hau gero lan probatzeko apurtxo bat. Berez, hementxe gure Gabonetako bizkotxoa, mandarina marmeladakin eta turroiakin. Ia, ba. Tantxolako, ez dakit, pinen bat edo topo bikoturitako. Patri, zugalean ibiltzen dana zikindu iten da. Ja, Bueno, alaxi izaten da. Bueno, aukera gehiago daude, nahi du esan. Ez da zetan, baina... Zugalean ibiluzkero, Laranja eta txokolatia ondo doez batera, ez da? Zein? Laranja eta txokolatia. Bai. Baina, bueno, honekin guk ez du gaur ezer asmatzen. Nik uste dut, lehen panetonearekin esan bezala, larainazko txokola, azalakin indako txokolatezko gozoki horiek. Klasiko handi batzuk. Eta klasiko handi xabe bai, oin datorrena, da zigorrek ekarriko dozkuna. Naparra. Klasikoa behintzat, Bai. naparra. Eta piperro pila izenak, ez beldurtu, ze gozoa da. Gure gaurko bigarren errezetarekin ere, hauxe gozo-gozo jarraitzen dugu, eta piperro pilakin ditugu. Errezeta naparra, errez egiten dana, eta horrela egiten dana. Arrautzak eta azukre arrotu, honi irina, legamia eta kanelautza gehitu, ondo nahasi, gatz pixka bat, gero eskuak olioarekin busti, lasotxo batzuk egingo ditugu, eta laso horiek apaindu ondoren, laberatu egingo ditugu, 25 minutuz, 180 gradutara. Piperro piletan nik aurkitun hor anis gozokiak ero botatzen dizkiotela gainetik. Anis gozokiak ero zinituen nik... Hau nisa baina. Eskatu inituen. Eta nik inituen, karo, ezin ikusten bolatxoan ze tamaina zan. Eta esan hori, nio, haundi egia dira hauek. Orduan, bueno, induana da, robotarekin txikitu inditut hauek, eta, bueno, hauek gainetik botatzeko ondo. Antzina, erabiltzen zen baita, ero intxaurrak, ero urra botatzen zizkioten apurtuta gainetik. Orduan, hori esan da, 3 arrautza, eta ingo dituguna da, arrotu, zuit ingo ditugu pixka, azukrearekin, eta nik ere, panela azukreara erabiliko, baina azukre txuria baldin baukazue, azukre txuria. Oso, no? Hau, berez, izenana, esan izango pipero pila, baizekera pipermin opila, izena berez hortik dator, ez? Die opil batzuk, normalean pipermina da olako espeziakin itxen dienak, zigorrek gaur kanela botakotza. Nik irakurri dutena da espeziak erabiltzeagatik, espeziei kanela erabiltzen zalez, bai? Espezia pipermina deitzen zitzaiela. Nik, bueno, pipermina da olako espezia... Baina esan zetan pipermina izan behar, esan pipermina. Nik irakurri dutenean, interpretatu da, jaro, gartzen zaren, pipermina eta espeziak, orduan, espeziei orokorrean, espeziei ezagutzen denei orokorrean sartzen zituzten piperminak, piperrak, hau da. Horrek konfusiora bebai eramaten dago, Karo, orduan bai, baina ez da, zuk esan nango altzen duen, botaiozu, behar duzu errezeta hori itxeko, ez dakit, txilindroiai botatzen zaion piperra. Espezial sinonimo bezala. Gozogintzako piperra, erabili. Orduan gozogintzakoa bazenekin kanela zala, ze orduan kanela bakarrik egon zen. Orduan nik hortik ulertu nuen gehiago, eta pari bat artikulu irakurri nituen hortik, eta gehiago irakurri hortik zijoala, espeziei orokerrian piperra ditzen zitzaizkiela. Horrak, piperro pilak. Mostakit, Hortik etorriko da, bueno, guk artikulu irakurri da, horri interpretatu duguna, 20. mende hasieran oso ospetsuekin ziren Nafarroan, baina gero, etorri ziren lehen mundu gerra zibila da olako gatazkak, eta horrek utzi zaren, osagaietan olako gabezia, da orduan, galtzen joan zan. Baina lehen esaten zan, oitxuria zala, neskek mutiai oparitzia, honek, mutilek dantza eskatzen sortzien, holan, eskertzeko moduan. Gero beste batzuk, erlazionatzen da bai Gabonekin, eta hola, upeltegitako ardo berrixekin, eta holako ekintzekin, txarri bordakin, eta hola. Berez, urte osoan jaten die, eta gaur egun jaten die bidasoan mugakide dien tokixetan. Nik, nahi dutena jakin, zukolan honen berri zelan izan duzu. Piperro pilana? Bai. Liburuetan. Piperro pilak, hainbat, liburuetan sartzea gustatzen zait, irakurtzea, eta lehengo atzinekoetan, eta gara, zu postretan sartzea, eta piperro pila. Orduan, eta hainbatetan piperro pila aurkitu dut.
Orduen piperropila irakurrita, esatuzu, taka, a ber, nondi datorren hau, eta gero historia pixate sartu, eta hor bai ikusi dut, reportai bat, nik laso itxurakin gaur egun labean iten dira, baina garai batean, taloburniekin egiten zen, taloburdinan gainean jartzen zen, hau bekosuan, eta ezien lasoak egiten zen, olano, pil bat, gaieta bat izango bazen moduan, eta hor bekosuan egiten zen. San Blaseko piltxua bezala. Bai, eta badauka, anisa, errezetan baten anisa botatzen diotela ikusi dut, eta guk anis bolak erabiliko ditu, orduan horre piperra, espezia, daukagu hor, zait. Hau, gardu dugu, nik lehen laranja ura erregetako pila jartzen zena, eta gaur zigorrenak bai dauka errege egunakin oran zer ikusixa, ze gaur egun, Nafarroan errege egunean, oparitzen dutzie, honek, aita amabitxixek, euren... bai, hau, piperra, banik espezie piperra, bota dio piperra, baina postretako piperra, Gozo gintzako piperra, alegia, kanela. Kanela. Bueno, hemen, oin, hartut hemen hortuko olako ore itxaskor bat lortzen da, ez da geratzen trinko-trinkoa, espentzak gero lantzeko, hor komeni da, eskuak urarekin, olioarekin pixkat bustitzea, gero baiteko inbar ditugun lasotxoak. Orduan, oin, nazte jun gora? Zigor, zure baimenakin, Bota. Irakurrikot, gidoen jartzen dauna. Zigor, jasalduzu gabonetako saskirik? Garestiak dira. Baina langile bati adizkidetasuna eta eskuzabaltasuna adierazteko ohikoa da horrelako saskiak oparitzea. Hau ez dakidan, horrelako indirekta bat, Julenek guri enjakua, guk berai opalitu betzaguna, zuk neri, nik zuri, jefia guri. Hori enpresak ez du egiten? Ni jaso dut, bai. Bai? Ez dizute bidali zuriala? Igual esko entzagunean izan zan da bizilagunen batek hartu dago. Ez dakit, ez da, baina ni jaso nuen, aurte sartu zuten, betikua, ze juten da olako eta. Musika kalmi barrean, ez dut ulertzen zeratik sartzen dituzten horrek gaur. Baina esaten da, gaur egun, lehen sartzen ziren musikak, turroiak, olako gauzak, baina gaur egun produktuak izaten die gutxi hau, baina kalitate honeku hauak, ez? Nik nahi xadot behintzat, saski bat, dauzkala, ez dakit, txampaina bat ona, eskur urdai azpikoa kurtso bat. Nik erateko sobra goten dia horretan, bale? Bai. Ze aukera nahi nik erateko nik aukeratzea. Nikolan, txampaina hon bat, edo ardo botila hon bat. Eskur urdai azpikoa. Eta gero, kalitatezko konservak, mentreska, piperrak, zainzurixak, olako gauzak. Pikillo piperrak. Hori, niri horre gustatzen gatontxe, hori musikak, turroiak, sobran dauzkat, olako gauzak, baina. Kara, mama joanik hartze izkizu olako turroiak, baina bestela, ez daukagu nok mama joanik. Claro. Bueno, haukiko zu, Amadori. Amadori torriak ez da gozu guztetan. Bello. Olio fin bat, eskua ezikinuk. Bai, esatizu, nire banaiz gehiago, konserva honan salea, txoixon bat ere eskartzen da, xolomo bat, olako zerbait, olakoak bai. Bueno, hemen, bola pixkatein, eta gero, bitxia da, egiten da solan, eta bera bakarren luzatzen juten da. Eta gero hartu, eta lasotxo bat egin bat da, gutxi gora, eda? Orduan, daukazu berzio hau, saia, ero opilak. Hori egitean, baina ikusten duzue, erreziten dara, Edo, umiekin itxen bazu olako kreatibidadia da lantzeko, Bai, eta gero... Forma desberdinak egin. Egia da, hau pixkat, oskailuan osartzen baduzue, pixkat gortu ingo zan, gorputza hartuko liguke, eta errezau izango zan. Baina, bueno, gukak izue pasintzirik hortako ez dokunik. Jungo gara egin. Labe hon da 80 gradutan daukat, utziazu hau dana betetzea. Bai, zure temperatura. Temperatura ona. Bai, bueno, eta hor, bakizu, lehenko antzinako errezetetan, agertzen da, labe altuan sartu, korritu arte. Claro, eta gu gaur egon gara, 174,5 gradutan jarri zazue, 27 minutu terdiz. Batean batek irakurtzen badau, piper minakin egin bizu, gero ladian goixan ez dakizen denbora, auskalo ze errezeta atrako zien. Ze gainera egisa da, aintzinako errezeta liburutan eta egin bidala apurtxo bat, esperientziatik interpretaziotik eta interpretazioa landu, ze batzuk ez di oso zehatzak izaten. Baina hor dau magian ikustu dugu. Bai. Gauzat, honek gero pustiten die pixkat. Orduen, gertu egiz jarri bat beste handik, Ze benetan pustu ingo diela. Utziko zue, beti, hone die,
Txon, esku garbitxukot, apurra, ze, aia, itxasten nahi zaizkit. Anix bolak, ez? Aniz bolatxo batzuk. Ja. Oie, ez? Gogorra da karamelua. Ezin da... Ez, txupatzekoa. hainkain. Ez, txupatzekoa da. Beitu, hauei, holan, gainetik botako jo. Eta ez dela esan dako, intxaurra ero urrak holan pixkat birrinduta, oie gere botaldizio. Ez ja gustaba. Anisa da, matri. Bueno, utzi guzu hau dana betetzen horrela, eta labera, hoxe, eta bat minutu sartzen eta bitxe gatoz. Bizkotxo xamur batetik hasi gara, eta... Klok, Anixan karameloak... pastak dira. Honek die, nik uste kafe. Aurkeztu, bat hartu. Iteli. Bueno, kafean bustitzeko aproposa bintzat. Bueno, baita. Horretako dira. Nik uste tau kafesniakin erolan hartzeko. Ero, bueno, ez. Nola esan, zu niri dantzan ateateko nizuri ero... Osa, zuk niri dantzan ataratzen bastazu. Bestela ez. Bestela ez daukat olakorik. Nik oparitze dutzuk. Nahi oso dantzain nirekin? Ez, venga. Bueno, laguno. Hau da, gure gaurko bigarren errezeta. Piperro pilak, Nafarroatik, zuentzako ekarriak, eta ikusi duzuen misterioik ez daukan errezeta, asiten dira, ikusten duzuen moduan, nola loitu hilen dien, hauek potoldu egiten dira, potoldua zuretzako, eta Jak. krak, barrutik Jak. ondo kozinauta, Piper zaporerik ez dauka baina. Ez gutxi bota diolako. Baina kanela ere ez diaz gehi gartzen. Etortzen da. Kanela puntu dauka gaineko anisa ez da nabaritzen. Hori ez. Azkenean lehen esan duguna ez. Dekorazio bezala. Eta politxa geratzen dolan koloriekin eta. Bai. Eta gu, bueno, horako zerbait jateko ez dugula beharra itzakiarik dantzan ateratzeana, ero ez? Hori da. Baizik eta kafes neon bat. Eta gurtia holan ondo bukatzen da, Bai, gurtia lasai bihar bukatuko dugu. Aldarte honian, errezeta goxoekin, gaina biharko asmoa gure da lan zerbait pikatzeko, ez? Biharko gauerako lan zerbait berezia, lan pikoteorako... Pintxo pare bat. Sarrerako modukoak, bai? Batzak erostez txuzu. Ez dugu gure txamatxi jaten. Ez? Ez dugu biten. Olako amabi jaten bai txuzu. Ez dugu. Bueno, Ez biararte. da moduriko lan jaten. Eskerrik asko horretatzen, bihararte. Ondo izan, agur!